Meteorologia ez zen inoiz bere bokazioa izan, baina fisika ikasketak burututa krisialdiak hartu zion eta lizentziatura eta doktoregoa izanik oposizioetara aurkeztu zen meteorologia agentzian sartzearren. 2012an izan zen hori eta ordutik hona begiraleen kide izendatua izan da eta agentziaren goi-kidegoaren parte da ere. 2017tik meteorologia agentziaren delegatua da Nafarroan. Egun Espainiako ikertzaile meteorologiko handienetako bat bezala dago aitortua. Gaur Pello Oriarekin solasten dugu. Bueno, non gaude, azaldu, mesedez, nora ekarri gaituzu, zer demontre da hau? Bueno, Iruña inguratzen duten harresietan gaude, hain zuzen ere Labriteko meteorologikoa. Nafarroan dauzkagun estazio meteorologikoetako bat, hau bezalakoa baditugu 80 iaia Nafarroa osoan ongi banatuta. Eta, bueno, hemen egia esan bi estazio mota daude. Bata eskuzko estazioa da, bestea automatikoa. Eta hori da, nolabait, datuak pasata hartzeko, ez? Ja da eguna pasa ostean, hurrengo egunean, etortzen da zure laguntzailea eta hartzen ditu datuak. Baina nola aurre ikusi daitezke datuak? Ze azken finean, eguraldia ikusten dugunean, gu telebistan edo, nahi duguna da, bihar egingo denboraldia edo eguraldia jakitea, ez? Igual ez hainbeste atzo gertatutakoa, baita ere, noski, baina batez ere igual datorrena jakitea. Nola aurre ikusi dezakegu hori? Estazio automatikoak transmititzen ditu hartutako datuak 10 minuturo, eta horrek balio du nolabait esateko zainketa eta segimendu bat egiteko, eguraldiaren segimendu bat egiteko. Hori alde batetikan. Beste aldetikan, zuk esan duzun moduan, datu horiekin, datu hauek behar ditugu prebisioak edo aurre ikuspenak egiteko. Ez bakarrik estazio meteorologiko honetakoak, baizik eta mundu mailan, mundu globalean, milaka edo milioika estazioak daude eta hartutako datuekin egiten dira prebisioak. Eta behatutako datuak importanteak dira ere bai, egiaztatzeko prebisioak bete diren ala ez. Horretarako baditugu eredu meteorologikoak. Eredu meteorologikoak eredu fisikoak dira. Eta hori da, azkenean ekuazio konplexuen multzo bat daukagu, soluzioak bilatzea da guk behar duguna, baina beste gauza importantea da superkonputazio sistema bat izatea. Eta zentzu honetan gure egoitzan, Madrilen, hor badugu super ordenagailu bat, hau da, uste dut, estatu mailan bigarren potentena, eta horri esker prebisioak eguneratzen ditugu, behin baino gehiagotan, egunean zehar 4 aldiz, eta gertaera edo muturreko gertaera fenomenoetan oso importantea da predikzio ahalik eta predikzio zehatzenak lortzeko. Pello, eta alde teoriko hau alde batera utzita nolabait, nola llegatzen da Pello Oria meteorologiara? Zan txikitatik gustatzen zitzaizun gauza bat edo bizitzak eraman dizu toki horretara, nola llegatzen zea honetara? Egia esan ez, ni fizikaria naiz, fizika ikasi nuen Salamankako unibertsitatean. Gero, doktoretza bat egin nuen Alemaniako toki batean, Alemaniako unibertsitate batean. Hor, fisiko esperimental bezala lan egiten nuen, ikerkuntzaren talde txiki batean, nazioarteko talde txikian. Eta Iruñera bueltatuta hori zen 2010ean,
urte komplikatua zen enpresa batean sartzeko, eta hori da, krisi dela eta erabakia hartu nuen oposeketara aurkeztera, gauza ezen gaizki atera eta lortu nuen. Gaizki ziur ez ala artera. Bai, hori da. Lortu nuen meteorologiako estatu agentzian sartzea, eta esan beharra dago, guk lantzen duguna atmosfera da, atmosfera fisikatik ikertzen edo aztertzen da, eta orain nire kide guztiak fisikariak dira, ni bezala, eta parte horretatik errazagoa da, bai. Baina ikasketak bideratzeko egun horietan edo hasikera puntu horietan, norantza zijoan Peio horiaren ideia edo ikasketa horiek, fisika ikasketak eta gerora Alemanian esan dezun bezala Hessen uste dut, ez? Bueno, esan dudan moduan, ni ikerkuntza batean sartuta nengoen, baina, doktoretza behin bukatuta, erabaki nuen hortik ez segitzea, eta, bi urtetan, bizitza berrian bertan, nengoen. Eta Iruñara bueltatu zinen, hori da. Onalan itera, jada oposaketa eginda eta AEMeten sartuta, baina hasiera batean AEMeten ez zara delegatu gisa sartzen hemen Nafarroan, baizik eta 5 urtetan uste gelditzen zara edo lan egiten duzu AEMeten barnean, baina begiraleen taldean, ez? Begiraleen kidegoan. Zer zen lan hori eta, ze funtzio deko talde horrek? Hori da. 3 kuerpo daude AEMeten, Meteorologia Estatu Agentzian, lehenengoa da begiralena, bigarrena prediktorena, eta 3. Goiko meteorologoena. Ni, goiko meteorologoa izateaz aparte, begiralea naiz, horrela sartu nintzen agentzian, eta zuk aipatu duzun moduan, lehenengo urtetan pasatu nintzen aireportutik, hor behaketa bulego txiki bat daukagu. Peio, egoera horretan, AEMeten jada sartuta egonik, egin dituzu pila bat ikerketa, batez ere prezipitazioekin lotuta, ez? Baina noraino ailegatzen dira, dinot, ze azken finean ikerketa horien atzean ikusi daitekena da klima aldaketa nolabait, ez? Orduan, noraino zaude arduratuta klima aldaketari buruz eta noraino arduratu behar da jendartea klima aldaketari buruz? Momentu honetan kezka handia dago klima aldaketaren kontuetan. Zergatik, aldaketak eta gorabehera hauek eta alterazioak azkartu egin dira azken bolada honetan, azken urteotan, ez bakarrik hemen Iruñan edo Nafarroan bertan, baizik eta penintsula mailan, kontinente osoan eta mundu mailan ere bai. Baina gero dago klima. Klima zer da? Klima da une eta toki jakin batean epe luzerako kondizioak nola aldatzen diren, eta horrekin batera badator klima aldaketa. Normalean halako aldaketak hamarkadetakoak dira, baina kasu honetan azken urtetan esan dudan bezala ikusi dugu nola adibidez prezipitazio patroiak aldatzen ari diren, eta gero dago bero olatuen edo bero aldien zenbakiak eta frekuentzia. Oso modu azkarrean aldatzen ari da hori bai. Orduan, hamarkada hauetan jada pentsatu behar dugu, ez? Klima aldaketak izan ditzakela ondorio olatzak gure gizartean, ez gure seme-alaben edo gure gizartean jada? Gure gizartean jada, hori da.
eta ikusten dugu adibidez nekazaritzako arloan, aurten adibidez asko hitz egiten dugu lehorteaz, baina aldi berean intentsitate handiko prezipitazioei buruz ere bai. Eta horiek dakar inpaktu handia nekazaritzan ikusten ari gara, esan dudan moduan, edo ur kudeaketan, edo baso kudeaketan, eta tamalez okerrena ez da iritsi edo ez da etorri oraindik, eta ikusiko dugu, eta gure seme-alabek tamalez ikusiko dute, eta efektu okerrenak sentituko dituzte hamarkada honetan, baina batez ere etorkizunera begira, ez bakarrik hamarkada honetan, hurbileko etorkizunera baita pixka bat haratago begirata, noraino ailegatu daitezke ondorio horiek? Uste duzu gizartea moldatu daitekela? Hori da gakoa, eta egokitzapen prozesuak eta estrategikoak hor giltza daukate. Nire ustez da ikusiko ditugun aldaketak oso azkarrak etorriko zitzaigula, eta egokitzapena ikusiko dugu, ea garaiz datorren ala ez, seguraski arlo hauetan bai, baina beste sektoretan kostatuko da askoz gehiago. Hirietan lan handia daukagu aurretik, eta akondizionatu eta egokitu behar ditugu etxe bizitzan, batez ere hor pertsona kalteberak bizitzen diren lekutan. Instituzioek hartzen ari diren erabakiak eta neurriak eta mugaketak nahikoak direla uste duzu, edo gehiago behar da, erritmo honean dauz hartzen, edo ez gara azkarregi moldatzen ari? Hori da, ez gara azkarregi moldatzen, eta ikusteko dago momentu honetan, baina seguraski hartutako neurriak inoiz dira nahikorik izanen. Hori, uste dut oso importantea da beti buruan eramatea. Egia da, beste aldetik, Nafarroako gobernutik gauzak egiten ari direla, gutxienez, ingurumen sailatik hor oso proiektu potentea daukate, egokitzapen proiektua da, baina seguraski inoiz da nahikorik izan. Zientziari buruz hitz egiten, hemen estazio meteorologikoan, Nafarroan, euskaraz egiten, ze toki dauka euskarak zientziaren munduan? Nire arloan eta kontuan hartuta, nik estatu erakunde batean lan egiten dudala, eta nire kideak estatu osotik daudela, eta batzuetan atzerrian eta inglesa erabiltzen ditugu, euskarazko rola ez da oso handia, baina gero luego maila lokalean, adibidez, mugitzen naizenean, ez dakit, euskarazko euskaldunen tokian, Baztanen, Sakanen, hemen Iruñerrian, zorionez gero eta gehiago, gero eta maizago tokatzen zait euskaraz. Komunikabideekin adibidez, hor euskara rol gero eta importanteagoa hartu du. Pello, mila esker gurekin egoteagatik, argitzeagatik pixka bat alde batetik non gauden, bestaldetik nola erabiltzen duzuen gauza hauek, nola ikertzen duzuen eguraldia, eta batez ere klimaldaketari buruz nolabait fokua jartzearren, garrantzitsua da. Bale, eskerrik asko eta nahi zuen arte.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.